Kaixo, hementxe nago zuekin berriro, jogako beste saio bat eskaintzeko. Gaurkoan ere, beste saioetan bezala, arnasketarekin hasiko gara. Gogoratzen baldin baduzue, aurreko saioan, arnasketa menditontor batera igotzearekin parekatu genuen. Arnas gora egin ondoren, atseden egiteko menditontorrean, eta gero arnas beran bera jeisteko. Gaurkoan, arnasketa hori bergogoratuko dugu, baina oraingoan sudurzuloak txandakatuko ditugu. Mendian gora abiatuko gera, eskubiko sudurzuloa tapatuta, ezkerretik arnas gora eginda. Goian, atsedenean, sudurzuloz aldatu eta arnas beran menditontorretik bera egingo du. Airea botata. Berriro menditontorrera igotzeko, alde berdin horretatik arnas gora, atseden egiten dugunean aldaketa, eta arnas bera ezkerretik. Eta berriro, arnas gora, ezkerretik, atsedenean aldaketa, arnas bera eskubitik. Arnas gora eskubitik, arnas bera ezkerretik. Arnas gora ezkerretik, aldaketa, arnas bera eskubitik, arnas gora eskubitik, eta arnas bera ezkerretik. Arnasketa honi txandakako arnasketa deitzen zaio. Eta txandakako arnasketa honekin konturatu gaitezke zein sudurzulo daukagun mukiz beteta. Eta aukera emango digu konturatzeko eta garbitu ahal izateko. Honela, bi sudurzuloetatik ondo arnas hartu ahal izateko. Gaurkoan beste animali baten postura ikasiko dugu, kakalardoa. Kakalardoa buruz gora. Hankak gora, oinak oinzoletatik hartuta eta aztalak zuzen, vertikalean. Hemen kakalardoak bere gorputza kolonkatzen du. Alde batera eta bestera gustora. Eta kakalardoarekin batera, beste aurreko saiotako animaliak bergogoratuko ditugu. Matxin saltoa, beildarra, kobra eta txakurra. Igela, dordoka eta krokodiloa. Egun eguzkitsu batian, zelai berde eta eze batian,
hantxe matxin salto bat ikusi du. Matxin saltoak beldarra. Beldarrak kobra. Kobrak txakurra. Eta txakurrak berriro matxin saltoa. Zelai berde eta eze horretan. Egun eguzkitsu honetan. Eta hantxe ere kakalardoa etzanda. Kulunka gustora. Eta hain gustora zegoen, denbora pasa eta pasa, gaua iritsi zala. Eta gauean, putzuan isladatuta, ilargi erdia ikusten genuen. Putzuaren bestaldetikan, ilargi erdia ere bestaldera ikusten zen. Eta han, putzu inguruan, ibela, dordoka, eta krokodiloa. Dordoka, eta igela. Eta han, putzu ondoan, etzanda jarriko gera, erlajazio txikia egiteko. Besoak zabaldu, hankak ondo ireki, eskuaurreak izarrei begira, eta mantarekin ondo estali gorputza. Begiak itxita dituzula, imaginazazu zeure bihotza. Eta gogoratu zeure bihotzak, bihotz taupadekin egiten duen soinua. Zuk zeu sentitu dezakezu, zure bihotzen taupada hoiek gorputzean. Hortarako, eskuak bularrean jarri,
pixkatxo bat ezkerretara. Eta bilatu zure bihotz taupadak. Sentitzen aldituzu. Hala bada, zenbat bihotz taupada kontatu ditzazkezu arnasgoran. Eta zenbat arnasberan. Eta poliki-poliki erlajazio honetatik ateratzen joango gara. Hortarako, oinak, hankak, eskuak eta besoak mugitu. Eta jun zaitez erlajazio postura honetatik ateratzen. Oso ondo, hementxe utziko dugu gaurkoz, hurrengora arte. Zoriontsu izan.